Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun odoitz. Zeru lurren jangoikoa, zugandik dator on guztia, sartu gure bihotzetan zure izenaren maitasuna. Lotu gaitzazu, gero eta estuago zurekin, gure baitan bizi erazi dezazun ona den guztia, eta bizi erazi duzuna arreta handi zaindu, zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak Korintotarrei. Senideok, espirituak den guztia aztertzen du, baita jainkoaren barren-barrena ere. Izan ere, zeinek ezagutzen du gizonaren barrena, gizonarengan dagoen espirituak bestek. Era berean, inork ez du ezagutzen jainkoaren barrena, jainkoaren espirituak bestek. Guk berriz ez dugu munduaren espiritua hartu, jainkoarengandik den espiritua baizik. Jainkoak eman dizkigun doaiak ezagutzen ditzagun, eta horiek erakusten ditugu, ez giza jakinduriatik ikasitako hitzez, espirituagandik ikasitako ez baizik. Espirituaren gauzak, espirituaren hitzez handituz. Giza maila hutsez, gizonak ez ditu jasotzen jainko espirituari dagozkionak, zoarrak eritza dauzka eta ezin ditu ezagutu. Espirituaren bidez aztertu behar baitira, baina espiritudun gizonak badu edo zertaz irizpide. Bera berriz ez du inork aztertzen. Izan ere, nork ezagutzen du jaunaren pentsaera, berari erakutsi behar izateko. Guk berriz Kristoren pentsaera daukagu, jaunak esana. Bazen sinagogan deabruloiak hartu dizeukan gizon bat, eta oihu handi bat egin zuen esanez. Jesus Nazaretarra, zer dugu ikustekorik zurekin, gu galtzeko etorri antzera. Badakit norzeran jainkoaren santua. Jesusek zorrotzari zion, zaude isilik eta atera zaitez gizon horrengandik. Deabruak guztien ardira bota zuen gizona eta atera zenarengandik, minik eman gabe.
zabaltzen ari zen alderdi guztietan. Jaunak esana. Askotan agertzen zaigun Jesusen ezaugarri bat da, berak zuen autoridadea, Jesusek zuen itzala. Eta pentsatu behar dugu, hain zuzen ere, baita bere etsairik amorratuenak ere, aitortzen ziotela bere bertute hori, autoridadez hitz egiten zuen, itzala handiz egiten zituen gauzak. Eta evangeliotan agertzen zaigu jendeak hori esaten zuela, honek itzala handiz hitz egiten du, eta ez farisearrek eta eskribek bezala. Eta zein zan bereziki bien arteko aldea, zein zan batzuen eta Jesusen arteko diferentzia. Alde batetik, Jesusek bere autoridadea zuen, berak zuen koherentziarengatik. Koherentziaz hitz egiten baizuen Jesusek. Berak esaten zuenak, bazuen halako koherentzia berezi bat. Gauza askotan nobedadez hitz egiten zuen, gauza berriak, ez bere garaian, esan genezake, indarrik handiena zuten ideiak, baizik eta gauza askotan, esan genezake, bere gizartean nolabait ere indarrean zegoenaren kontra hitz egiten zuela Jesusek, baino aldi berean koherentzia handiz. Askotan min hartzen zuten, atzoko evangelioan aitu ginen, haserretu zirela, amildu nahi izan zutela, baino aldi berean ohartzen ziren ez zutela inongo argumenturik berari kontra egiteko. Eta horrek autoridade handia ematen zion Jesusi. Bere hitzaldiaren, bere diskursoaren koherentzia handiak. Bestaldetik, bere koherentzia ere zetorkion bere bizimodutik, bere autoridadea. Pentsatu dezakegu, batez ere garai hartan eta giza mentalidadearekin, ez bakarrik garai hartan, baita ere gure garaietan eta toki askotan, autoridadea erakusteko kanpoko itxurari ematen zaiola garrantzia, edo halako zeinu konkretu batzuei, arropa edota garai hartako jauregiak, edota ejerzitoak, edota armak, edota dirua erakusteko zea, olako gauzek, edo olako gauzetan bilatzen zen autoridadea. Jesusek ordea ez, bera pobreziaz bizi zen, modu sentziloan, baino aldi berean horrek ematen zion halako autoridade berezia, ez zuelako azaleko kanpoko itxurarik behar, benetako autoridadea izateko. Eta ikusten zuten modu pobrean bizi zela, ikusten zuten modu pobrean jazten zela, ikusten zuten edozeinekin egoten zela patxada edarrean, eta edozein tokitan lo egiten zutela, eta horrek ematen zion koherentzia eta indar berezi bat. Beste aldetik, baita ere bere autoridadea zetorkion bere hitzen eta egiteen arteko koherentziarengatik. Bere bizitzan, esan genezake, demostratzen zuela, erakusten zuena. Eta hori oso zaila izaten da, baina Jesusek hala egiten zuen, elkar maitatzea, barkazioa, eskaintzea, danak senide bezala sentitzea, horiek denak bere bizitzan Jesusek praktikara eramaten zituen. Pentsatu dezakegu baita gurutzean zegoela ere bere borreroai barkazioa eta maitasuna eskaintzeraino. Horregatik Jesusek bere bizitzaren bidez demostratzen zuen, benetan sinisten zuela, berak erakusten zuena. Eta azkenik, bere autoridadea ere zetorkion Jesusi, berak egiten zituen gauza harrigarriengatik. Esan genezake, jende askok ikusten zituela, harrituta gelditzen zirela, eta gaurko evangelioan bezala, esaten zutela, zer du
gizon honen hitzak. Ze indarra du gizon honen hitzak. Eta bere egite horiek ere halako itzal berezia, halako autoridadea ematen zioten, eta agertzen zaigu toki askotatik gerturatzen zela jendea berari entzutera. Eta hori ere, lehen esan dudan bezala, denek aitortzen zioten. Bere alde zeudenak, kuriosidadez entzutera joaten zirenak, importantzi gehiegirik ematen ez ziotenak, eta baita bere kontra zeudenek ere. Hori aitortzen zioten, halako gauza bereziak egiten zituela. Eta bere kontra zaukaten argumentua izaten zen, bai baino, sendatu du, baino larun batez sendatu du, edo ez ditu eskuak garbitu egin behar zuen bezala, edo ez du halako beti aitzakire bat bilatzen zuten, ez zutelako argumenturik bere egiteen kontra eta bere hitzen kontra hitz egiteko. Eskatzen diogu bada Jesusi bere autoridade hortatik eman dezaigula batez ere guri bere egia bilatzea, bere koherentzia hori berarengandik jasotzea, eta beti bere jarraitzaile izateaz pozik izatea. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eska dezagun munduan bereziki pandemia dela eta gehien sufritzen ari diren pertsonengandik, pertsonei jangoikoak eman dezaiela behar duten indarra, behar duten grazia aurrera segitzeko. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Eta gure hildakoen alde, gaurko meza honetan bereziki gogoan hartuko ditugu Jesusi Lazkano eta bere bederatzi urrenean eta bere senarra zen Javier Sanz. Eta haiekin batean ere kontutan izango dugu Sebastian Tirapu jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari, entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Jesus maite, maite, izan beti gure jabea. Senideok egin dezagun otoitz, guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Eskaintza santu honek jauna, ekar dezaigula beti zure salbamenaren doaia, sakramentuetan ospatzen deguna, zure indarrak bete dezan Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri, ona zeralako egin zenuen gizakia, eta bere erruz galdua zegoena, erosi egin zenuen errukiz beterik, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronen bitartez, aingeruek zure haunditasunak goresten dute, espiritu doatsuek zure ospea adoratzen, goiko indarrek zuri auspez agur egiten, postasun berak bai ditu, zerutar guztiak elkartzen. Onarrezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere
gure kantu hotsak. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure diztirak, osanan, zeru goienetan, bedeinkatua, jaunaren izenean, datorrenan. Osanna, zeru goienetan. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada ogit ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zera da jauna. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak, bereziki Jesusi eta Javier eta Sebastian, eta hildako guztiak harritzazu zure aurpegiaren argitan, errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emai guztu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitza. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emai guzupakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen,
begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatu. Una hemen jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jaunak esan zezu. Egin dezagun otoitz. Mai santuko ogi harturik jauna, otoitz egiten dizugu. Maitasunaren janari honek bizkor ditzala gure bihotzak, eta eraman gaitzala zu gure senideetan zerbitzatzera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedeinka zaitzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Eskerrik asko, bihotzetik, eskerrik